Zer motibatu zuen Etxebeltza 1979an sortzera? Bueno, egon zen motivazio kultural bat, gehien bat, ez? Hemen Atarrabian ez egoen oraindik elkarterik edo beste entitaterik euskal kulturaren bueltan lan egiten zuenik, eta hor bildu ziren lagun batzuk, eta bueno, pixka bat hori euskal kulturaren bueltan ekintza kulturalak egiteko sortu zen, gerin horrekin sortu zen Etxebeltza. Nola eboluzionatu du Etxebeltzak bere sorrera garaitik aurrerako? Bueno, pentsa, pasa dira 45 urte. Orduan, alde batetik esango nuke gauza, bere oinarri horiek gehiegi ez direla aldatu, eta bueno, horrek ere eman digula arrakasta bat, inoiz ez bidetik aldentzea. Eta bueno, arrakasta izan du bakarrik hemen gaudelako, eta geroz eta bazkide gehiago gaude, eta bueno, izan da garapen oso positiboa herrian, esango nuke. Zeintzuk izan dira Etxebeltzaren historian zehar izan diren gertaera garrantzitsuenak? Bueno, nahiko daude hola garrantzitsuak, baina bueno, bere garaian izan zen momentu garrantzitsu bat izan zuen eraginagatik gure gan adibidez gaztengan, izan zen errepresio garai potente bat izan zuena ere elkarteak. Hor, 80. hamarkadan edo, nahiko jebia izan zena. Baina, bueno, esango nuke igual momenturik garrantzitsuena azken urtetan egitura zentzuan izan zela aldatzea, lokal aldatzea, kale nagusitik ona. Ze, bueno, izan zen apostu ekonomiko oso handia, apostu estrategiko handia ere bai, eta bueno, hor momentu garrantzitsu bat ere izan zen. Eta bueno, gero, denona pandemia adibidez ere izan zen momentu bat aiaiai, duela gutxi izan zena, baina bueno, hortxe, guztiei aurre egin diegula, esango nuke, bai. Nola aldatu da Etxebeltzaren egitura urteetan zehar? Bueno, egitura, bai, egon zen momentu konkretu bat, egitura nahiko aldatu genuela. Gero daude beste egitura batzuk ez direla inoiz aldatu, esan nahi dute. Beti egon da funtzionamendu batzorde bat, eta hor lanak banatu dira, diruak, ekintzak egiteko, bueno. Eta gero beti batzarra izan da egiturarik garrantzitsuena. Hemen Etxebeltzan gehien bat erabakiak hartzeko momentuan. Horri eman diogulako subironotasun guztia, eta batzarra da gauza importanteenak erabakitzen dituena. Orduan, zentzu horretan, egitura hori izan da beti egitura potenteena elkartean. Baina duela urte batzuk, erabaki genuen bazkide guztiek parte hartuko zutela ekintzetan. Bere garaian bakarrik zeuden barra turnoak. Egon zen momentu bat, aldaketa bat egin zena, eta bueno, turnoa izan daiteke barra bat egitea, edo izan daiteke Atarrabiako egun batean, bueno, esiak jartzen egon, ezakitzen marratu, edo ezakitzer jartzea edo kentzea, bueno, beste motatako egitura horrek eragin polit bat izan du ere bai elkartean. Eta hori aldatu dugu, bai. Gaia zaratuko dugu eta konposiziora joan gara. Zenbat bazkide ditu gaur egun Etxebeltzak? Etxebeltzak gaur egun ditu 200 bazkide inguru. Bai, 200. Denak bertakoak? Bai, badago jendea igual bazkide egin zena bere garaian eta behin bizi dena kanpoan, baina, bai, gehienak herrikoak. Bai, ze erabilera da holakoa. Bizi zareten entornoan edo erran daiteke, euskaraz leku bat izan da, ez? Bai. Nola eramaten da? Euskararen erabilera? Bueno, euskararen erabilera edo gaude elkarte batean euskara sustatzen duen elkarte batean, eta bueno, gehien bat, orain ikusi ditugun irudiak Iruñan eta
Bai. Nola ateratzen dugu aurrera elkarte honek bizi dugun entornoan edo? Bai, bueno, esaten nizuna, eta rabia ez da berez herri euskaldun bat erabileran, ez? Gaur egun, duela 45 urte, are gutxiago. Bueno, urte batzutan, eta bueno, gero hori gehi politikoki nahiko, ez? Nahiko argi izan duela herri guztia non ginen, bueno, ez da erraza izan urte askotan. Baina aldi berean, bueno, herri honetan poliki, eta lan pila bat egiten, hori ere bai, bueno, lortu da beste estatus bat izatea herrian, askoz altuagoa eta referentzia ere izatea desberdina, ez? Beti egongo da gustoko ez dutenek, baina bueno, egia da herri honek asko aldatu duela ere soziologikoki, eta bueno, eta izan dela parte batean ere Etxebeltzak egin duen lanari esker argi daukat. Bai, argi dugu. Bai. Gero beste gauza bada, sartuko garela beranduago, euskararen erabileraren bueltan. Beste hausnarketa batzuk ere badaude. Nola aukeratzen ditu Etxebeltzaren zuzendaritza batzordeak ideak? Batzordeko kideak nola aukeratzen diren? Betiko moduan, esan nahi dut. Ez dago lan bolondresa da, eta bueno, da gehien bat, oraintxe bertan adibidez, ari gara pentsatzen aber nor gehiago sartuko den juntan, ze behar ditugu esku gehiago, eta da pentsatzea nori igual etorriko zitzaion ongi, nork izango zuen gogoa, eta bere gana joan, eta saiatu saltzen dugun plana, bai, betiko moduan, bai, ez dago hori, aukerak eta ez da bozkatzen edo, ez, da momentuan gogoa duena eta lan egin nahi duena. Zer modatako profesionalek osatzen dute Etxebeltzaren taldea? Juntan? Ez que, bueno, hemen ez dago lan profesionalik, egiten den guztia da bolondresa. Eta bueno, egon ziteken, hori da beste eztabaida bat, elkarte asko dutelako langile edo esan nahi dut. Baina, bueno, horrela egin dugu orain arte eta oraingoz, bueno, egin nahi ditugun gauzak aurrera ateratzen dira eta hor juntan gaudenak, bueno, pues bai norbaitek izan behar du gaitasuna diruekin ibiltzeko, bueno, pues norbaitek ere pues bozera maile gisa edo pues igual komunikatzeko gaitasuna, norbait ordenagailuekin fina pues hori, pues komunikazio guzti hori egiteko. Baina, bueno, bestela ez badago juntan behar den gaitasun hori bilatzen da bazkideen artean. Bai. Nola bermatzen duen Etxebeltzak euskararen sustapenean interesa sortzen dituen gauzak sartzea, euskara sustatzeko? Bai, pues adibidez hor, lesaten nizuena, pues badugu hor oraindik lan handia egiteko, baina, bueno, lehenik eta behin da, gure prestatzen ditugun ekintza guztiak ahalik eta gehien euskara hutsean izatea. Hori izatea gure bermea, ez? Gu ezin dugu egin Etxebeltzak ja gaur egun ere izan, hori da eztabaida bat egingo duguna, badugu orain eztabaida bat egiteko, udazkenean, baina, bueno, azkenean, gugu joan gara pixkat vanguardia izatera, eta geroz eta txiki gehiago euskaraz dakite, eta ja gauza batzuk aldatu behar ditugu. Berme hori izateko, ez, gure herrian, esan nahi dut. Udaletxeak ja begite ditu gauzak elebiz. Etxebeltza ja pasa behar da beste toki batetara, eta bueno, gero gurean ere bai, batzarra adibidez, batzarra gazteleraz da. Hori oraindik ez dugu bermatu. Gu bazkide izanik, esan nahi dut, euskaldun batzuk o nahikok, bueno, pentsatu beharko dugu igual, inbertsio bat egin behar dugula, pinganilloak izateko batzarretan, eta itzultzaile bat egoteko, adibidez. Gauza batzuk, bueltika bat eman beharko diogu, nire ustez. Hori da hurrengo pausua. Nokez aldatu, helburuetara bai. gara. Zeintzuk dira Etxebeltzaren helburu kultural nagusiak?
hori pues, garai batean horrela irudikatu ziren eta ongi egina, pues, bueno, izango litzateke Olentzeroren antolatzaile betidanik, izan da Etxe Beltza, eta oraindik hor jarraitzen dugu, ilauteriak ere antolatzen ditugu, antolatzen da Atarrabeako eguna, dela egun bat hola herri osoak parte hartzen duena, eta oso, bueno, pues, jaiak bezala, da egun oso potente bat hemen herrian, eta urteak pasa ala, gehiago. Eta, bueno, hor dira gure 3 hola bloke potoloak egiten direnak urtero, eta, bueno, gero beti daude, pues, barneko ekintza horiek ere bai antolatzen direnak, pues, bazkideguna, mus, txapelketa, bueno, holako txikientzako ere bai hasi gara orain, bueno, gauzak antolatzen ere bai, bueno, hori pixka bat, bueno, gure arteko harremanak eta sustatzeko, baina horiek dira potenteenak. Ze helburu sozial lortu nahi ditu Etxe Beltzak Atarrabean? Bueno, hortxe ere badugu erronka, baina, bueno, esango nuke, edozein, esan nahi dut, gizartean gutxitua dagoen edozein kolektibo Etxe Beltzan betidanik izan du tokia, eta hori ere hemen nahiko argi dago herrian, eta jende asko etortzen da gure gana laguntza eskatzera, edo zein, gauza desberdinetan edo lokalak erabiltzeko, edo ditugun materialak, esan nahi dut, pues, soinu ekipoa edo, bueno, Etxe Beltzak beti izan du argi izan behar dela guzti horren etxea, baina egia da gaur egun ez gula artikulatuta ere ez gure egituran eta ez gure planteamenduetan guztiz, gizarte helburu horiek gaur egun nahiko potenteak ere izaten aldirenak, eta, bueno, migrazioak hor daude gauza pila bat ez garenak iritsi. Ez elkarte bezala eta bueno, gutxiago herrian eragiteko, esan nahi dut. Bueno, hor lan handia dago. Nola neurtzen du Etxe Beltzak bere proiektu eta programen arrakasta kultural eta soziala eraginez? Bueno, azkenean ez dugu beste donork egiten zuena egiten, esan nahi dut. Kalkulatu zenbat jendek parte hartu duen, azkenean kuantitatiboa ere bada, egiten dugun lan horretara edo proposatzen ditugun ekintza horietara zenbat jende datorren, eta, bueno, eta jende horrek egiten duen balorazioa, eta gure sentsazioak. Bueno, pues arrakasta batzutan ikusi dugu argi ez dugula, adibidez ilauteriekin, bere garaian egin behar izan genuen aldaketa potente bat, horrexegatik. Ez genuelako ikusten arrakasta genuenik. Eta orduan, bueno, planteamendua egin zen desberdin, eta gaur egun, ilauteriak dira oso potenteak. Hori pues benetan zure kritika egin eta gero hausnartu jendeak behar duena. Hortxe, pizka bat arrakastaren gakoa. Bueno, ongi. Blokez aldatu, pasako gara Etxe Beltzaren funtzionamendura. Ze erabaki hartzeko mekanismoa erabiltzen ditu Etxe Beltzak bere eguneroko kudeak? Hori lehen esan dudana, funtzionamendu batzordeak egiten ditu erabakiak hartu funtzionamenduaren inguruan, ze hor badaude ja arau batzuk ere adostuta daudenak tal, eta da hori praktikan jartzea. Orduan, bueno, hor ez dago arazorik, eta arazoa balego, batzutan gertatzen dela, arazoa edo zalantza, edo batzordea sentitzen du ez dagoela bere gain erabaki hori hartzea, orduan batzarrera eramaten da. Eta, bueno, batzarretara ere, lotuz beste galderarekin, batzarretara eramaten dira, balorazioak, eta hor ere ikusten dugu denon artean, ez? Baina batzarra. Batzarra da, karo, horrek esan nahi du, batzarrak erabakitzen duenarekin ados egon, ala ez, batzarra horri ematen diozula zilegitasun guztia. Ze hori da gure erabakitzeko organoa. Guztiz. Guztia, zabiltza, Olentzero eta Ilauteriakin eta nola finantzatzen ditu Etxe Beltzak jarduera eta proiektu hauek guztiak? Bueno, egiten dugu auzolanean esan nahi dut. Badaude gero ere laguntzak, udalak ematen dizkigunak,
hasiera batean hori ezen existitzen, eta, bueno, egiten zen jendearen laguntzarekin, diruarekin baino, ze igual askotan inbertsioak garai horietan ez ziren, ze, bueno, pues, ekartze dute etxetik, egiten dute herrian, ezaki zer, olako auzolana, eta gero, bueno, denborarekin, etxe beltzak ere, sortzen du diru bat, barraren bueltan, mendagoen kontsumoarekin, lokal hau pagatuta dago, etxe beltzak oraintxe badu dirutxo txiki bat, badu funtzionatzeko diru hori, baina, bueno, gero beharrezkoa bada adibidez aurten, olentzeroko karrozak aldatu nahi ditugu, bueno, pues udalak pagatuko dizkigu edo lagunduko digu hori egiten, bueno, bai, udala eta auzolana. Bai, jaietan ere barra irekitzen da, hemen, bueno, diru iturri hori. Zer motateko proiektu eta programak lehen esiten ditu etxe beltzak? Bueno, hori, esan dudana gaur egun arte izan dira proiektu kulturalak lehenetsi direnak. Eta, bueno, nik uste gure hurrengo pausoa dela proiektu horiek benetan koherenteagoak egin, zentzu guztietan. Eta, bueno, igual beste batzuk ere bai hasi proposatzen, ez? Ez euskal kulturarekin lotura ez dutenak, baizik eta horri beste bueltika bat emanez, nola erakarri beste jende mota bat, beste kapa batzuk gurera, eta joan eraldatzen ere bai gure egitura, ez? Pues gazteak sartzen diren bezala eta berritzen dute pixka bat igual ikusmira edo proiektuak, bueno, pues jende zabal horri ere bai ireki eta gauzak egin, ikusiko dugu, hitz egin marko dugu, baina bai, horren bueltan eraldaketa bat behar du etxe beltzak. Eta zein da etxe beltzaren eragin eremua Tarrabian? Bueno, bere eragin eremua beti izan dira beste elkarte batzuk, hemen daude pila bat elkarte, hau berez da elkarte gastronomiko kulturala, eta horrelako asko daude Atarrabian. Orduan, bueno, pues bai, hor elkarten artean badago harremana, badaude, eta, bueno, orokorrean herrian. Hortengo gure 45 urte hurrenaren eslogana edo esaldia da, herritik egin, herrian eragin. Ez? Hori da izan da beti gure helburua, ez? Egiten du herriak, proposatzen du herriak, eta da nolabait herria aldatzeko, mundu aldatzeko, claro, gure txikitasunetik, baina gauzak aldatzeko, bai, eragiteko. Orduan, hortxe, orain behar dugun hausnarketa, ez? Nola eragiten dugu, nola jarraitzen dugu eragiten herrian. Zer bereizten du etxe beltza Nafarroako beste kultura elkarteek? Ez ditut asko ezagutzen, orduan ez dakit oso ongi nola erantzun. Galdera horri, baina, aurrekoan buelta bat eman nion, niretzako desberdintasun bat ez dela txikia, elkarte honetan, elkarte gehienetan gehiago gastronomikoak baldin badira, hemen egiten diren afari, bazkari edo dena delakoak ez dira garbitzen askotan, ez? Uzten dira olako balde handietan eta gero badator beste pertsona bat eta garbitzen ditu eta hemen adibidez ez da inoiz horrela egin, ez? Hemen bakoitzak egiten du eta garbitzen du berea eta gaina da gauza bat ez dena inoiz zalantzan jarri, ez da gehiegi planteatu ere ez. Nik behintzat batzarran ez dut inoiz entzuna, egingo dugola, klaro, eskeda mierda bat, esan nahi dut, ez da txorakeri bat, niretzako da detaile bat garrantzitsua eta toki gehienetan egiten ez dena. Eta gero bueltatuko nintzateke batzarrera. Ez bakarrik erabakitzeko gune potentea delako, baizik eta oso eztabaidarako gune polita izan delako urteetan. Eta nik uste denok asko ikasi dugula, ezakit besteetan horrela den, baina hemen egon dira oso eztabaida politak urteetan zehar ideologikoak, esan nahi dut. Bere garaian, futbola jartzen da elkartean, bai, ala ez. Eta hemen eztabaida bat, interesgarria, polita, gero erabakitzen da, bai, ez, igual, toki guztietan bezala, ez garela
hain marzianoak, pena bat, baina ez gara hain marzianoak. Baina, bueno, ematen da, ematen da, eta gainera modu sanoan, eta ez gara gure artean, bueno, igual batzutan pike polit bat egoten alda, baina, bueno, ez direla rollo txarrak sortzen benetan, eta, bueno, pues da eztabaida bat. Edo Coca-Cola bai, edo ez. Bueno, holako gauzak. Osa, uste dut, ematen diola balore handia elkarteari. Eta hori ezakit bestetan gertatzen den, baina uste dut hemen aipagarria dela. Bai. Futbola bai ala Bai. Eta Coca-Cola? Eta Coca-Cola ere bai. Horregatik jarraitu behar dugu eztabaidatzen. Ze, bueno, hortxe gaude, eta kontraesanak ditugu, pues guztiak. Orduan, bueno, bale, onartzen ditugu, maite gara, ere horrela, baina joan barko gara ere tope batzuk jartzen eta eztabaida batzuk berrartzen eta bueno, bai, guzti hori egiten, claro. Nola eragiten dira irabazi asmorik gabeko egiturak etxebizitzaren funtzionamenduaren eta helburuari? Ba, nik uste mesede egiten diola. Osea, hemen inoiz ez dugu egin bazkidetza adibidez beste elkarteetan ere, begira hori ere desberdina da batzutan, gehienetan. Hemen bazkide egiten ez dena ez da elkarteko akzionista edo ez dauka elkartearen zati bat. Nola batzutan, ez, pagatzen duzu, sarrera bat zera zure zenbakia, bueno, hori hemen ez da horrela. Eta jazta sartzen dena bazkide da, den arte, eta joaten zara, eta basoaz etorri zaren bezala, ez? Jazta. Orduan, bueno, zentzu horretan, denona da, ez da inorena, eta bai, eta dirua hor ez da gauza garrantzitsu bat. Irabazi, esan nahi dut, nahiz eta hemen langileak egongo ziren, ere bai da irabazi asmori gabekoa, eta hemen ez gaude dirua egiteko edo banatzeko, edo, sino, bueno, pues diruarekin eragiteko. Así que, bai, ongi, hori da gure modua, bai. Zeintzuk dira etxe beltzak aurre egin beharko dituen epe laburreko erronka nagusiak? Bueno, pixka bat esan dudana zehazte, orain arte esan dudana zehaztearren, bueno, esango nuke, eta hori berriro eztabaidatuko dugu udazkenean, baina ustut jende guztia ados dagoela nirekin. Daudela bigai hemen garrantzitsuak direnak direla feminismoa eta euskararen erabilera. Ze, bueno, euskararen alde gaudela argi dago, baina ez gaude euskaraz. Eta, bueno, hori niretzako, bueno, ezakit, sentsazioa daukat milonga bat saldu diegula txiki eta gazteei, esanez, bueno, hau dela espazio feminista eta euskaldun bat, eta berez bada, edo nahiko genuke, baina, bueno, oraindik asko falta da, gauza asko egin beharko ditugu elkartean horrela izateko. Orduan, horiek niretzako dira bi erronka nagusienak. Eta gero bestalde batetik, pues munduan gertatzen ari diren gauza asko, guri ere eragiten dizkiguten, eragin handia dutenak, gure gain, eta da, pues naturarekin dugun guzti hori, zer egingo dugun gure kontsumoarekin, izango da minimo sostenible edo ez, edo adibidez hemen, bueno, esan nahi dut daude eztabaida asko, gure egunerokoan aldatu beharko genituzkela gauza pila bat, eta behar ditugu egin ja. Bai, aldaketa klimatikoa, a ver, que tenemos un pedazo local, eta igual erabili dezakegu gauza askotarako. Eta epe luzerako erronka kritikotzat jotzen ditu etxe beltzak euskal kultura eta rabian sustatzeko? Bueno, bai, bai, pues toki guztietan bezala, esan nahi dut, morirte de éxito tampoko. Niretzako da, pixka bat marmotaren egunaren sentsazioa, behar ditugula ere gauzak berritu erakargarritasuna mantentzeko, esan nahi dut. Zentzu horretan, behar ditugu gauzak modernizatu, gaurkotu, oraindik ez dugu, bueno, hemendik gutxira izango dugu, gero sartuko gara hor, baina oraindik ez genuen web orrialde bat. Peña, tío. Hori, behar ditugu
erronka guzti horiek egin, ze bestela sartuko gara eta gazteak ez dira sartuko. Parekidea izan den elkarte bat izan da beti? Ez, para nada. Ez da, de hecho. Osea, beste edozein egitura misto bezala. Ia denak esango nuke, osea, ez? Hori egituratzen gaitu guztioi eta elkartea ez da gutxiago izan. Egia da, elkarte honetan ahalegin handia egin dela, bere garaian egin zen emakume asko bazkide egiteko, eta hor, bueno, asmatu zuen moduan, eta izan zen, begira zer esango dut, aukera dago bikote bezala, esan nahi dut, gizon bat zela normalena garai horietan, bazkide bazen, aukera zuen bere bikote heterosexual emakume hori, ere bai bazkide izateko, eta giltza izateko, eta bozka izateko, orduan hor, irekitzen nahikotxo emakumeen parte hartzea horrek zer eragin zuen, beste emakume batzuk, bakarrik ere bai, elkarte, bazkide bezala sartzea, ez? Nire kasua, adibidez, nik izan egin nintzen bazkide, 21 urterekin. Ni ez nintzen izan bikote bazkide izan nintzen, bazkide. Ze hor lehenago, zeuden beste emakume daiek, ez? Esan nahi dut, pausutxo horiek bere garaian eman zirenak, jarraitu behar ditugu ematen, eta gaur egun oraindik, gauza asko daude. Batzordean gaude emakume asko, oraintxe bertan, berdia gaude, hor kontutan hartzen da, gaur egun hori, emakumeak eta gizonak egotea, esan nahi dut, esate dut ez, igual nire ambizioa handiagoa da, baina bai beste edozein elkartetan igual ez dela hori kontutan hartzen hemen bai. Baina, berriro diot, hori bakarrik ezin dugu egin. Hori da niretzako minimo bat. Hemendik aurrera zer egingo dugu, oraindik gehiora iristeko, ez? Ze ekimen ditu Etxebeltzak emakumeen parte hartzea bultzatzeko bere jardueretan? Edo baditu? Bereziki, ez da bat, esan nahi dut, ez bada emakume horien erreferentzia, ez dela gutxi. Gu hor nik uste inbertitu dugula gure kapitala, ez? Emakume kaletarrak eta horiek guztiak daude hemen, no? Eta garrantzitsua zen hori herrian, ez? Ni militatzen hasi nintzenean apenas zegoen apenas zeuden emakumeak egituretan edo batzardetan edo esan nahi dut. Orduan, hor nik uste inbertsio handia egin dugula, baina bereziki egite ditugu gauzak igual gehiago nahi gabe, baina egia da egin beharko genituzkela helburu batzuen bueltan eta estrategikoki pentsatutak. Eta nik uste horria denok ados gaude, hori ez dugu borrokatu beharra edo begira nola gauden, baina ez dugu artikulatzen, eta beti uzten dugu, beti daude euskal gauza garrantzitsuagoak egituratzen gaituztenak, eta hori justo gelditzen da beti, eta ez da kasualitatea, ez? Ustut hori ere gertatzen dela orokorrean herri askotan, baina hori pena bat da, eta esango nuke elkartea horretan inbertsio bat egin dezakela eta vanguardia izan berriro ere hor. Bai. Elkarte bezala badago emakume izandako programaren bat, Martxoan 8an edo... Ez, hemen egiten dira afariak edo, orain egin zen adibidez egun feminista eta Etxebeltzak lagundu du horretan. Bai egituran, bai lanean eta esan nahi dut hor egiten dira inbertsioak. Baina ez dago paper batean idatzita plan berezirik, edo igual noizean behin egiten dira, eginaten aldirela, olako keinuak, martxoak 8an, igual ekarri bertsolari emakume batzuk eta egin bertso saio bat, baina, ulertzen didazu. Ez dago planik. Lehenago gabiltzan gaian, sartuta, nolako aldaketa izan zen emakumeen sartzea ona, nolako izan zen gizonen harrera edo... Nik begira, esango nuke hor
Osea, a ber, yo que sé, salbando beti dagoela norbait igual sentitzen dena raro. No me lo puedo creer, nos han apagado. Kenduta norbait igual sentitzen aldela raro, pues yo que sé, ez? Pues daudelako emakume pila bat eta orain arte imaginario kolektiboa beti izan zen askoz maskulinoagoa, no? Orduan, yo que sé. Estos detalles de iritsi gizon bat, gizontxo bat, eta egon hemen neska guarri bat, eta ai, jolín, aquí las brujas, no? Olako komentario maitasunetik, egiten direnak beti. Baina, bueno, bai, horiek bai, baina, bueno, nik uste harrera beti ona izan dela edo pozez, ez? Ze igual ikusten zen aldaketa hori benetan ematen ari zela gure etxean, ez? Eta emakumeak, eta gazteak, eta lanean, eta, hori edonor pozten du, por muy gizontxo que sea, no? Orduan, bueno, hori ongi, edo emakume batek hartzea lehenengo lehendakaritza elkartean, ni hori gogoratzen dut, eta Miren Ardanaz izan zen, eta nik uste denok ongi hartu genuela, eta, bueno, bai, horregatik diot, vamos, badugu, bai, badago hor egiteko, ze hartuko genuke denok ongi esango nuke. Bai, itzegin zerbait hartzeko irudiaz. Bueno, bai, pues, más, hau dela pizka bat metafora emakumearen kontuarekin, ez? Euskal kulturaren irudi hori kolektiboa edo, olako zerbait dugu oraindik, ez? Buruan, gizonak musean jolasten, parte hartzen, farra egiten, eta emakumeak atzean begira, ez? Orduan, bueno, eske hau aldatu da inbeste urte hauetan, nik, ez nuke kenduko, baina ez da, ni ez nahi sentitzen identifikatua irudi honekin, ez? Iruditzen zait como matxistilla eta beharko dugula hori aldatu, ze hau da beste garai bat. Bai. Kaso juntara eramateko gai bat. Bai, karo, bai, gai polemiko bat txarrera eramateko. Karo, kuadro egin zuen hartzai, oso kuadrona, eta ekarri zuenean izan zen la hostibiri, eta bada, eta niretzako da oso nirea ere bai, nire etxeko kuadro bada. Baina, bueno, que lo miras y dices, guau. Bai. Zeintzuk dira Etxebeltza honetan sustatzaiten proiektu aipagarriak, bai, oiek zentzu gehioz janztea ere bai, da helburua, esan nahi dut. Olentzero bat egiteragoa zenean, feminismoan ditugun helburuak ere bai egon beharko ziren, euskararen erabilerarekin dugun apostua egon beharko zen hor tartean, seduzitzen, provokatzen, eta hori da ere bai egin behar duguna. Hoiek jantzi berritu, eraldatu. Ze dira gureak, baina, bueno, bai, hoiek eraldatu eta berriak pentsatu. Bai. Ez dakit Etxebeltzak garatu edo laguntzen dituen proiektua, minoala baldin bada, nola aukeratzen ditu proiektua horiek? Bai, pues bueno, lehen esan dudana. Da pizka bat jendea en directo, zuzenean etortzen denean zerbait eskatzera, parte hartzen dugu herriko batzorde guztietan, udalekoak, jai batzorde, orduan, bueno, hortxe beti dago gure atea irekita eta gure eskaintza. Baina, bueno, etortzen denean edozein gauza zehatz, pasatzen da juntatik, jendea dator, seritzen da, eta zaten dugu, egin nahi dut hau, eta, beharko nuke hau eta jazta. Eta ikusten badugu proiektuarekin bat datorrela, dozein kapa horietan, gizarteari, ekarpen bat baldin bada, behar duen norbait, bai, guzti hori sartzen da Etxebeltzako pupurrian, bai. Ze estrategia ditu Etxebeltzak errelebo generazionala bermatzeko elkartean? Begira, estrategiak beti izan dira oso naturalak, esan nahi dut. Etxebeltza beti egon da oso irekia esaten duen, baina irekia pentsa. Deitzen ditugula erraldoiak egiteko atarreako gunean ezakizer, egiten dugu hemen kristona maiketakoa,
jendea dator, edo atarrarako egunean. Gonbidatzen dugu jende asko, irekitzen dugu elkartea, beti oso irekia egon da elkartea. Diot, parranda batean. Zeben gaiongo garazkena etxe beltzara, eta dago bazkide bat, eta etor daiteke, beti oso irekia. Jende asko sartu da ona, hori hasteko. Orduan, eta esango nuke hori izan dela estrategiarik, ez dugu egin ere pentsatuta, no? Baina beti izan da elkarte ireki bat, eta jendeak horrela sentitu du, orduan, jende gaztea erabakitzen du etxe beltzan sartzea, beste dozein elkartetan, baina askoz gehiago errazagoa delako. Hasteko sartzea lehen esan dut. Ez duzu pagatu behar sarrera bat, da oso sarrera txikia, da simbolikoa, eta orduan horrek ere laguntzen du. Hori etxe beltzako ere garaian egin zuen, justo horretarako, gauden gazte pila bat, erabiltzen genuen etxe beltzagunero gauzak egiteko, bilerak egiteko, eta horiek dira bazkideak, azkenean, espazioa erabiltzen dutenak. Orduan hori erraztu, nire ustez hori izan da importanteena, diruz lagundu. Nola prestatzen ditu etxe beltzak belaunaldi berriak lidergoan aritzeko? Nola prestatzen dituen, pues lanean. Osea, beti egon delakor jende asko lanean, heldua ere bai, ez? Urteetan zehar. Ze, bueno, da lan polita eta bai, eta denok egiten dugu orduan, pues modua eta pues adibidea ematen. Baina, bueno, gertatzen da, gaur egun ere, gazte asko gehienak daudela lantaldeetan eta bueno, pues helduagoak gaudela pues betikoa pixka bat, ez? Gazteenak tiratzen dutela, vamos. Osea, iaia egin behar dut alderantziz. Egin behar dugu galdera alderantziz. A ber, nola egiten duten gazteek, helduek gauza gehiago egiteko, gaur egun. Ze bai, daude gazte asko, oraintxe bertan egituran, osea, etxe beltza antolatzen, bai. Bai, osea, ongi ustut egin dugula, abere hemendik aurrera. Zer erronka nagusi aurre ikusten ditu etxe beltzak errelebo generaziona dagokionez? Lehen esan dudana pixka bat, gaurkotu proposamenak, egon pixkatan loro, benetan ez galtzeari pulso hori, ere bai, sare sozialak, ezakindik, ni hor galtzen gara, helduak pila bat, jende gaztea da bilor eta nik behintzat ezakit hor eragiten. Orduan, ezakit benetan behar dugun ikuste baietz, web orrialde bat mugitua dena, hor informazioa partekatzen dena, naiz eta bazkide helduenak igual gehiegi ez erabili, baina datozen horiek bai, erabiltzen dute. Orduan, bueno, hortxenik esango nuke dugula bai, erronka hori, edo, bueno, ez erronka baino, gazte horiei eman hori, pake horrere mugitzea gauzak. Egoteko badago adi minimoa? Bai, 18. Bai, baina, bueno, gero ditugu, 18 izan arte, zure gurasoak baldin badira, zure gurasoren bat, o zure etxekoak baldin badira bazkide, zuzara bazkide txiki. Baduzu ere estatus hori. Nola laguntzen du etxe beltzak gazteek elkartean parte hartzea eta ardura hartze hori imaginatzen dut ez, erran duzu, txiki horiek, ez dakit... Bai, orain hasi gara, hori pixka bat irudikatzen. Eta orduan, bueno, pues esaten dugu, bazkide txikiak baldin badaude, ze karo duela 20 urte, ez zeuden, izan da gauza bat ere, orain ari dena asko, badaude, egon dira, urtetan, baina orain bai egia da, dela bazkideak lortzeko beste jende esparru bat, ez? Gurasoak direnak, txikiak dituztenak. Ze da espazio bat neguan adibidez, hemen egoteko, tal. Bazkide berri asko ere egiten dira horrexegatik. Orduan, aurten zer egin dugu bazkide txiki eguna, adibidez. Eta orduan, hor zein zen proposamena, txikiak elkartzea, hasteko beraien artean ezagutu, batzartxo txiki bat egin, beraiekin ere bai, beraiek erabaki dezaketela gauza batzuk, zer gustoko duten, zer ez, nola parte hartzen den, ze azkenean hori ere ikasten da, no? Nola hartzen ditugun erabakiak elkarrekin, nola egiten dugun auzolana, nola guzti hori, eta bueno,
pues hori izango zen beste modu bat, ez? Txiki horiek joan horretan trebatzen eta ardurak banatzen, eta bere gauzak egiten, eta bere proposamenak, bueno, hortxe pizka bat, nuestro pequeño ejército. Eta nola egiten du etxegotzak gazteen elkartearen jardueran parte hartzeko? Gaztea txikiak, hor pixko bat. Bai, nasketa hori. Bueno, pues lehen esan dudana ere, bai, pues gure artean ekintzak ere antolatzen, bazkideen artean. Osa, harremanak sustatzen. Ba, duela gutxi egin genuen bazkide eguna, undia, osea, helduena. Elkartu ginen hori 150, Salgardotegi, gero etorri zen neska bate klauna dena Ainoa Joaniz eta egin zigun hor gure koloretxoak ere atera, baina, bueno, pues denak elkarrekin, gazteak, helduak, txikiak, bai, pues elkar bizitzen. Osea, egiten momentu horiek elkartzeko. Ze bestela egia da, batzutan hemen sortzen direla liadak. Etortzen dira gazteak afaltzera eta daude txikiak eta molestatzen dute, ja, edo alderantziz, edo daude helduak eta daude gazteak parrandan, eta, bueno, guzti hori ere kudeatu behar da, eta ez badugu kudeatzen, edo ez bada ongi egiten, azkenean, espazioa txikitzen da, o belzten da, bueno, hori, aurre egin behar dugu gauza horiei ere, bai, elkar bizitza arazoak, edo kontrakoa, dela gertatzen dena ere askotan, como sinergia pila bat eta gauza oso politak. Badago modurik motibatzen zuena gazteak egitera bazkide edo, ze azkenean igual leku bateko bazkide izatea gazten artean igual ez da ohikoena. Bai. Eta igual akaso hor baduze motivazio... Ez dugu egiten kanpaina berezirik. Nik uste beti gertatzen oraingoz, beti gertatu denez. Badagoela jendea, pentsa, militatzen duelako ere bai, gauzetan parte hartzen duelako, erabiltzen du elkartea eta esaten du, egon dindo nahizu gelditu nahiz ezagin norekin, igual berandu dator, ese momento... Bueno, horrek eragiten du jende asko, o jende bat militantea dena, o tal, bazkide egin nahi izatea. Eta hortik bere ingurukoak, kuadrillakoak. Etortzen direla, eta hemen gustora, total, egon behar dut beti lagunari esaten, no seke, egiten naiz ere bai. Bueno, eta hor, eska gaur egun daude gazte pila bat. Aurrekoan izan genuen batzarra, nahiko jendetsua izan zena, eta astrasiko giratzen nuen hona, eta hemen zeuden 20-30 gazte, 30, eta ez ziren denak ere kuadrilla berdinetakoak, Eta, ematen duzu bidan. Bai, oraingoz, ez dugu behar izan, pero ikusiko dugu. Polita da ez, azkenean ikustea gazteak aurrera doazela eta hemen egon nahi dutela euskal espazio batean, ez? Bai, horregatik, eta nik hori eskatzen diet ere, bai, etorri dira, hemen daude, eta badakit ez dela igual kontatu geniena, baina justo horretarako engainatu zaitut pixka bat, zu etortzeko eta denon artean gauzak aldatzeko, ere bai, zuen indarretik eta zuen mala hostiatik, hostia, tio, bizitza guztia bla bla bla, no? Eta txapika guztiak jarri ditugu denbora guztian, eta gero iristen naiz, eta hemen ez euskaraz hitz egiten, ni dios, ez? Adibidez, orduan, bueno, izatea ere azikate hori, eskatuko nieke. Uste duzu aldaketa bat egon dela generazionalki gazteak sartzerakoan edo hizkuntzaren arloan? Bai, hori aldatu da. Bai, hemen jende gazte askok hitz egiten du ez denbora guztian, ez jende guztiarekin, baina hitz egiten du euskaraz. Lehen baino askoz gehiago. Bai, lehen zen espazio guzti zerdaldun bat nik sartu nintzenean. Bai, hori aldatu da. Eta hori eragin du denok. Bakoitza bere egitetik. Batzuk ikasi dutelako, beste batzuk erabili dutelako. Gehien bat erabili dugulako. Eta zer motivazio eskaintzen die etxegotzak gaztei bere komunitatearekin inplikatzeko?
bere komunitatearekin implikatzeko, bueno, pues, orokorrean bideak, parte hartze eta erabaki bide horiek irekitzen eta konplexurik gabe lan egiten. Hemen ez da egon asko hau da nire feudo eta nik botere hau nahi du, pentsa, jo que se. Iauterietako lantaldean, ez dago inor botere hori hartu nahian, esan nahi dute. Ez da lan bat auzolanean egina, rollo ona, momentu batean nekatzen garela eta dago lantalde bat ez duena gustoko edo dagoena ja pizka bat gai hau, aldatzen da jendea eta berregiten da. Bai. Teknologiak hezkuntza eraldatu du baliabide digitalerako, lineako ikaskuntzarako eta tresna interaktiboetarako sarbidea ematen baitu, irakasteko eta ikasteko modu berriak ahalbidetuz. Teknologiak informazio eguneraturako sarbidea errasten du, lankidetza sustatzen du, irakaskuntza personalizatzea ahalbidetzen du, eta mundu modernoarentzat funtsezkoak diren trebetasun digitalak garatzen laguntzen du. Erronken artean daudeten digitala, gailuetarako eta internetarako sarbiderik eza, implementazio kostua eta irakasle eta ikasleentzako prestakuntza beharra. Pandemiak urruneko ikaskuntza eta plataforma digitalen erabilera bultzatu zituen, lineako hezkuntzarako transizio masibo bat sortuz eta teknologiak hezkuntza jarraitasunerako duen garrantzia azalaratuz. Massive Open Online Courses lineako ikastaro irekiak eta masibak dira eta milaka pertsonari kalitatezko hezkuntza jasotzeko aukera ematen diete, hezkuntza aukera eskuragarrigoak eta malguagoak eskainiz. Ikaskuntza nagusiki pertsonan eta testu liburuetan zentratua izatetik esperientzia interaktiboak, simulazioak eta egokitzapen ikaskuntza barne hartzera igaro da, gailu eta plataforma digitalen bidez. Teknologiak irakaskuntza norbanakoaren beharretara egokitzen, irisgarritasun tresnak eskaintzen eta jatorri desberdinetako ikasleak konektatzen lagundu dezake, hezkuntza ingurune inklusiboagoa sustatuz. Sare sozialak lankidetzarako informazioa trukatzeko eta hezkuntza komunitateak garatzeko tresnak izan daitezke. Halere, distrakzioarekin eta pribatutasunarekin lotutako erronkak ere plateatzen dituzte. Estrategia ditu etxe beltzak digitalizazioa bultzatzeko bere proiektuetan eta jardueretan. Aurten ari gara, horri eman diogu buelta bat. Egin dugu Labrit multimediarekin ondarein materialaren bilketa guzti hori, bai garrantzitsua dela biltzea eta balorean jartzea egin den lan guztia, eta bai, ondare material hori nolabait, kutxa batean sartzea, Eta, elkarrizketak egin dira, ari gara irudien digitalizazioa egiten eta sailkatze hori, betidanik egin dena elkarte honetan, begira hori, beti egon da jendea nahiko frikia argazkilaritzarekin, o gauzak ere biltzea eta gordetzearekin, dela iruditzen zaidala kristoneko lana. Orduan, hori digitalizatzea, baina digitalizatzeko egon behar du, lan hori egin zen urte askotan, eta oso guai. Eta gero, horrekin guztiarekin egingo da dokumental bat, aurkeztuko duguna urte honen bukaeran, 45 urte urrenari pixka bat emateko itxiera guztia, eta hori. Orduan, bai garrantzia eman diogu eta jarraituko dugu ematen aurten ere, dela niretzako como elbun da web orrialdea. Aurkeztuko digutela, hemendik gutxira, ari dira lanean, daramate hilabeteak, bazkide batzuk, hasi beste guztia egiten den bezala, por amor al arte eta con mucho amor, hori egiten. Orduan, hori aurkeztuko digute hemendik gutxira, eta gero badago beste jende bat, ari direla denbora guztian gure gauzetan argazkiak ateratzen, gure komunikazio, argazkilariako, guai, hori dugu, baina gero beste guztia, sare sozialak, horren, etxe beltza bezala, buru eta bihotz horrekin, sare sozialetan adibidez egin zezaken ekarpena, ustu dela supera handia.
baina, bueno, ezakit horretarako behar den pertsona bat adibidez lanean egotea, ez? O, jo que se. Bueno, ezakit noraino gai garen hori egiteko, orduan, bueno, ikusiko dugu. A ber. Etxebetzak adimen artifiziala euskal kultura sustatzeko eta garatzeko erabiltzen ditu, edo? Ba, eske ezakit ez da, osea, esango nuke, adimen artifizialaz ari bagara, pues de todos estos algoritmos de la vida, eta hori, ba, bueno, pues hitz egin dudana, pues igual da dugun erronka bat, ez? Hor ere bai egotea. Edo hori erabili gure mesederako, ez? Jo que sé, ezakit nola, es que no lo tengo muy claro. Edo den hemen zerbait que algo artificial inteligente kontabiliza ezakit zer. Jo que sé, pues igual merezi digu, baina lehenengo jarri barko ginateke hori definitzera, edo hemen zertan eragin zezaken, o jo que sé. Baina uste dut urrun gaudela oraingoz. Si hay peña que todavía nos pide dena paperean. Osa, ez duena, ez email, gutxi dira, Edo, hombre, niri ez behar edo WhatsAppa ez duena. Orduan, bueno, gutxi dira egia da, eta hori ere, que es como que no, si todavía, ya, baina eske dira bi. Osa, beste jende guztia da bil Instagramen a tope, no? Jo que sé. Orduan, bueno, bai, ikusiko dugu, ez da bai dan ere. Ez da abantaila ikusten ditu etxebetzak digitalizazioa eta adimen artifiziala erabileran. Ba hori, eske da, como urrun gaudela. Baina, bueno, ni nire pentsamendutik ziur zerbaitetan laguntzen aldigula. Nik behintzat ezakit zertan. Baina, bueno, uste dut lanak endu dezakela, ziurazki programak daudelako, gauzak laguntzen aldizkigutenak gure auzolana modu erraz batetan egiten, ezakit. Baina, bueno, galdu gabe ze batzutan ere gertatzen da, duela gutxi, esaten genuen ze, eta adibidez, kamisetak saltzeko erabiliko dugu web orrialdea, eta erduan ez da bai da, zen jo, baina eskere, mola, esatea, venga, egun bat jartzen dugu, egun bat, o bi, o hiru, eta azkenean planteatu genuen horrela, ez? Egongo gara, bueno, juntako batzuk iristen zara hartzen duzu pote bat, datorezak inor. Bueno, hori ere dela, azkenean ez dugu planteatzen lokal hau izatea gero sare sozialetan komunikatzeko bakarrik. Orduan, bueno, horekan. Zein proiektu edo ekimen espezifiko ari da etxebetza garatzen digitalizazioa eta adimen artifizialen ardoa? Ba, bueno, esan dudana, biltzearena dena. Biltzea eta ikusi horrekin zer egin dezakegu. Nik uste dela asko. Osa, adibidez, dokumentala, eskera da zerbait hor geldituko dena momentuan kristoneko emozioak sortuko dituena, eta hori gelditzen da gure, ez? Gure bizitza, gure gorputzean, gorpuzten da, eta ematen dizkigu beste urte batzuk, ere bai. Osa, esan nahi dut, egiten dena bildu eta erakustea, egia da indartzen gaituela, ez? Osa, batzutan, botatzen dugula, ensako roto pizka bat egiten dugun lan hori, lana edo sortzen ditugun sareak, jo que se, tio, benetan lortu dugun guzti hori, ez? Orduan, uste dut behintzat horretarako behar dugula digitalizazioa. Rekordarnos kontinuamente lortu duguna eta lortuko duguna nahi badugu. Hortxe. Hori narrango zenuke etxebetzak elkarte bezala digitalizazioan eta adimen artifizialan edo pauso bat aurrera ematen ari dela. Bai, esango nuke baietz. Pauso igual txikia, baina bueno, nik uste web orrialdea eta guzti horren bilketarekin uste dut ari garela pauso bat ematen. Bai, haundia, orain arte nahiko analogikoak ginen. Osa, duela 2 urte etorri izan bazina, pues, ai. Orain, bueno, esan dezakegu baietz, pauso bat eman dugula. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.